Hauxe da gure bakea, Jesukristo gure jauna, zorionekoak honen maira deituak. Jauna, niena Señor zu nire etxean sartzeko, baina ezaizu bat eta osatuko naz. Badatoz Arratiako errogatibak Urkiolara. Ekainaren 14an zapatuaz izango da. Aurtengo lema hauxe da, ondarea jaso eta jagon. Mesatan Aita Juan Jose eta Esteban Abadea be gogoan izango doguz eskeronez. Oinez, kotxez edo autobusez joan daiteke. Hori bai, autobusez joan etorria edo buelta egiteko izena emon behar da parrokian. Animatu zaitez eta animatu familia eta etxekoak. Egun ederra igaroko dugu. Egin dakigun otoitz. Zagoz beti jauna zeure herriagaz, eta sakramentu hon graziaz betete dut zuzanei, emoiezu, euren izate zarra itxirik, jainkozko bizibarriaren erara bizi daitezela. Jesukristo gure jaun eta lagunaren bitartez, jauna zuekin. Bedeinkatu gaizala gure jainkoak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.
Jesus izan daitela gure bidea, gure egia eta gure bizia. Eta haren ama eta gure ama dan Mariak lagundu deigula Jesusen testigu izaten. Goazen jaunaren bakean, Jesus berbiztuak beradala bidea, egia eta bizia agertzen deusku gaurko evangelioan. Beraz, bidetik laster baten urtetan dugu, eta galdu ere galtzen gara. Guzurrak eta erdiegiak sarritan erabiltzen doguz gehien bat geure probetxurako. Eta bizia bera ere ez dugu behartan beste errespetatzen. Gure egoera holan izanik, beharrezko dugu norbait gu bide zuzenera ekarteko, egizale bihurtzeko, bizia defendatzeko. Eta hor, Jesus berbiztu agertzen jaku esanez, neunaz bidea, egia. Merezi dau Jesus berbiztuaren jarraitzaile